Egunez, Marinette naiz. Bizimodu normala duen neska arrunt bat. Baina bada jendeari ezkutatzen diodan zerbait. Sekretu bat daukat. Inguruan sentitzen Krokoduelu. dut ni. Haiekin amets egiten dut beti. Gora gora dar bakarrak, maite ditudan bakarrak. Itzel. Marinette ez da etorri azken aldian. Ondo dabil? Oh, bai, ondo dabil, baina zeregin asko dauzka. Esaidazue egia lasai. Berarekin maiteminduta nagoelako ez da etortzen. Ez da? Bai, zera, Luka! Marinette ez da hona etortzen aquaponi klasetara joaten delako bere ponponi maitearekin. Ederra da ponponiren urrezko zurda orraztea, baina oso sentikorra da eta Marinette aquaponira joaten ez bada, ponponi deprimitu egiten da. Ondo da, Rose. Mila esker. Rose. Ezin diogu esan Marinetti lotsa ematen diola Luka ikusteak, bihotza hautsiko genioke. Bien arteko harremana konpondu behar dugu berriro lagunak izan daitezen. Denok lagunak izan gaitezke. Badakit Luka aquaponi klaseetara joan daiteke Marinetekin. Badakizu aquaponia ez dela benetakoa, ez da? Oh, bai, egia. Aurkituko dugu Luka eta Marinette elkartzeko modua. Marinetteri nonbaitera joateko esan. Han biek elkarrekin hitz egin eta... Berriz adiskideak! Ei, larunbatean Rock and Monsterren desfilea ikustekoak ginen denok. Zinemara joan beharrean, egin dezagun festa bat. Hementxe barkuan, Julekaren eta Lukaren urtebetetzeak ospatuko ditugu. Noski, bikiak direnez Lukak ere urteak betetzen ditu. Hemen izango da bera ere. Eta Marinette! Itxaron, Adrien ezin da etorri larunbatean, moda desfilea dauka. Hobe, etorri ezkero Marinettari begira egongo da etengabe. Eta badakizue nola jarriko den. Lagunduko dizuet. Nik musika. Ta neure kontu Marinette. Zer iruditzen Juleka? Ideia bikaina, ez da? Bai. Bai! Mi esker onena zara. Festa barkuan Julekaren urtebetetzean, ondo. Oh, itxaron alias Cesar, zinemara joatekoak ginen Julekaren urtebetetzean eta ez festa batera barkuan. Eta Julekaren bikia denez, Lukaren urteak ere badira. Eta bertan izango da, ni ohartu ez eta Lukaren alboan buka dezadan. Eta etxea uretan dagoenez, ezingo dut alde egin eta Lukarekin hitz egin beharko dut. Tranpa da! Aizu, oso ona zara. Horregatik zara Ladybug. Alia, ez zidazu hau egin. Ez, ez ziozu hau egin Lukari. Ihesean zabiltza. Elkarrekin ez ibiltzeak ez du esan nahi ezin zaretela lagunak izan. Baina lotsa ematen dit. Lukak ni gustuko nau, baina nik Adrien eta elkar ikusten dugun bakoitzean min hartzen du. Badakielako ez dudala gauza bera sentitzen. Gehitxo esatea da hori. Bi aldiz akumatu dute nigatik. Bai, baina oraingoan ez da hala izango. Hori gertatu ezkero zuk, alegia Ladybugek bera salbatu, kutuna eman, ez dute gehiago akumatuko, eta berriz lagunak izan zaitezkete. Ez esan ezetz, zure egitekoa da. Ah, ondo da. Juleka, eh! Psst! Psst! Juleka! Zaborrontzia hizketan? Ez, Juleka, neu naiz. Barkatu zure festara joango nintzela esan nion Aliari Luka joango ez zelakoan, baina oi, gorroto dut hau eskatzea. Egin dezakezu zerbait Luka ez joateko? Badakit urteak betetzen ditu, baina ez du asko gozatuko bihotza hautsi dion neska bertan badago, ez da? Ahal banu, ez nintzateke joango, baina Alia tematu egin da. Izugarri sentitzen dut Luka triste egotea eta nigatik akumatu izana. Ez diot inoiz aurpegira begiratzerik izango eta... Esango diot. Benetan, esango diozu? Oh, Juleka, onena zara. Ai! Ai! Kaixo, festa bat egin nahi nuke hemen bertan larunbatean lagunekin. Primeran. Eta zera, Marinette... Marinette etorriko da? Ua, hau arindua. Nik handik ihesi zebilela uste nuen. Zoragarri, benetan zoragarri. Besterik esateko? Ez, ez. Juleka, igartzen dizut. Zerbait ezkutatzen ari zara. Atera ezazu behingoz. Aita? Luka, seme! Jota ke? Rock and roll! Kaixo! Akorde hau ikasi behar duzu gaur. D7 gutxitua. Baladetan nekar eginarazteko. Ja stop! Itsas lapur! Nire barkuan polizoirik ez! Lehorrera zaitez berehala! Hey, anarka, rock and roll! Nola igarri didazu? Ezkutuan etorri naiz. Ezkutuan? Zure autobusa atarian dago, egun bakarreko izarra! Nanarki, utzidazu semeari D7 gutxitua irakasten. Ondo dago semearekin harremana estutu nahi izatea, baina inor ez da barku honetan sartuko kapitainaren baimenik gabe, eta neu naiz kapitaina! Zera, ama, utziko diozu aitari larunbatean etortzen? Julekak festa bat egin nahi du. Hey, Juleka, rock and roll. Ez zaitut ikusi. Juleka, zure urtebetetzean pirata zahar hau etortzea nahi duzu? Bai. Itzel, larunbatera arte. Rock and roll. Juleka, dena ondo? Luka etorriko da, ezta? Juleka, dena ondo? Luka ez da etorriko, ez da? Hau poza denak berriro elkartzea. Marinette, harrituta nago zurekin. Ez nuen uste berriro Luka ikusteko prest egongo zinenik. Marinette ausarta da, Juleka. Ah, ze gauza, bizitzan oztopoak gainditzen jakin behar da. Barkatu eskatu izana, baina mila esker Luka hemendik bidaltzeagatik. Bestela ez nuen gauza onik egingo. Ondo dabil? Espero dut gaizki hartu ez izana. Marinette! Aizu, barkatu, zerbait egin behar dut, larrialdi bat, sotoan. Bai, agur! Ai! Ondo nago! Zer du Marinetek? Zer gertatzen da, Jul? Arazoren bat? Ondo dago? Zer du baina? Zera... Banekien, Marinetek ez du nitaz ezer jakin nahi, eta Juleka ez da niri esatera ausartu. Itzalitako amodio batekin adiskidetasuna piztea espero zuen mutil gaztearen desilusio ankerra. Zoaz, ene akumatxoa, eta gaiztotu bihotz hori! Tira, Luka, ez da hori kontua. Badakizu nola jartzen den lotsatzen denean. Ez zaitu gorroto, horrelakoa da, Marinette. Eta Julek ez du ezer esan, ez dizulako minik egin nahi. Babestu egin nahi zaitu. Denok maite zaitugu eta. Mila esker guztiagatik, lagunok. Bitxia da. Ezkortasuna desagertu egin da, baina segi hor, ene akumatxoa. Gazteen festetan borbor egoten dira emozioak. Juleka! Zergatik dago Luka hemen? Ezin izan diozu esan, ez da? Desilusioz beterik dago eta erruak jaten dio barrena. Nola esango zenion ba, ezinezkoa eskatu nizun. Barkaidazu, Juleka. Berriz, baina zer da hau? Gazteak! Topera? Jack Stone! Kaixo, aita! Berandutu egin zait, seme. Oparitarako paperik baduzu? Hara, Jack Stoneen. Seme alabak. Lagunak harritu dira kuadrillako bik sekretuak dauzkatelako. Hori zoragarria da! Parrandarako! Bai, jakina zegoen. Jack Stone nire aita da. Zer? Jaget zure aita da? Baina zergatik uste duzu zu baino maiteago duela zure neba? Ikusiko duzu zein ederra, zoratuko zaitu bere hotsak. Ezkutatu zazu gero, eta txintik ez zure arrebari. Ah, neskaren beldurrak egia bihurtu dira. Ez dago zeure aitak zu ez maitatzea baino okerragorik. Aizu, Juleka, baietz hau dena gaizki ulertua izan. Hitz egin zure aitarekin, horrela konpontzen dira arazoak. Jaget! Marinette? Epa, Luka, bai hitz egin beharra daukagu, eta hitz egingo dugu. Baina orain zure aitarekin hitz egin behar dut. Jaget! Ezin diozu gitarra elektriko bat eman semeari eta ezer ez alabari. Ai, eskertzen dizut diskrezioa, Marinette. Rock and roll. Berez, hau opari sorpresa bat zen Julekarentzat. Julekak baxua jotzen du Katamotz taldean eta nire lehen baxua izan zena ematea pentsatu dut. Zorionak, Juleka. Mila esker. Bi seme alabentzat daukat opari bana. Lukarentzat amarekin eduki nuen Krokoduo taldeko lehen LParen edizio originala. Zorionak, Luka. Jack Stone, barku kalte arraioa, gure harremana hautsi zuen albuma eman diozu nire semeari? Harremana hautsi? Album honi esker jaso nuen burua zu joan ondoren. Esatea ere pirata, zeu joan zinen eta... Ez zeu! Azkenean, amorruz eta erresuminez betetako harreman hautsia. Krokoduelu, itzaloptero naiz berriro elkartzeko boterea eman dizuet. Elkar suntsitzen jarrai dezazuen. Erakutsi jozue elkarri bestea oker dagoela. Trukean ekarrizkitazue Ladybugen eta Cat Noirren miragarriak. Irabaz dezala rockero onenak. Itsas gizon berekoia! Bi seme alaba txiki atzean utzita itsasoratu zinen! Gure duoa hautsi zenuen eta nik bakarka jo behar! Askatasun! Sua! Solo gorena! Liskarrik ez! Hitz egin! Norbaitek laguntza behar du alde egiteko. Ai, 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 ohoa bihurritu dut. Ai, ai, ondo, Ai, hasi dela uste dut. Aldatzeko ordua. Etorri hona itsas lapur! Ez harrapatu! Desafinatuta zabiltza, Ladybug! Igerian ez badakizu ez busti ipurditik gora! Krokoduelu, hartu miragarria! Ladybugen miragarria niretzat! Ez, niretzat! Nahi duzunean, Cat Noir! Hasi da showa! Hara, begira! Baina atera dira. Monsieur Adrien, goazen babesera. Ladybugek eta Cat Noirrek hau konpondu bitartean. Showak jarrai dezala. Zoaz, neuk amaituko dut makillatzen. Oh, onena da! Plek, erpia kanpora! Eman zure miragarria, Ladybug, edo nire kanoikadek txikituko zaituzte! Ez eman niri edo nire solo gorenak Paris suntsituko du! Txorimalo, zahartzen garenean ez gara horrelakoak izango, ezta? Horretarako elkarrekin egon behar, Katutxo. Hey! Nora joateko asmoa duzue? Guri irabazten utzi behar diezu bi piztia horiei! Nora joan da? Jo eta itoko zaitut Hard Rock kapitaina! Ez! Ja, Geston! Buka dezagun gure dueloa! Egon hor zure txandaren zain. Lema zeruan gora! Hey, ez da bidezkoa, guk ez daukagu hegan egiteko modurik. Eta? Zertan ginen? Kezka bakarra izan duzu beti, zure musika! Gure musika! Askatasun! Sua barra barra! Txalo gorena! Noiz nazkatuko ote dira. Garai batean elkar maite zuten. Sentimendu horiek itzali ziren. Baina hori ez da elkarri ez hitz egiteko arrazoia. Kutuna! Ez dakit horrekin lortuko duzun biak adiskidetzea, milady. Aintzat hartuko duten norbait behar. Goaz gero hitz egin, zera ez da segurua. Nora doa? Ba, neuk bakarrik babestuko dut Paris! Ondo zaude? Juleka Kufen, Tori tigrearen iragarria, ukabilaren boterea emango dizu. Guztion onerako erabili. Ha! Nahastu bazterrak! Bukatutakoan miragarria bueltatu behar didazu. Fida naiteke zutaz? Bai. Zer? Ez dizut aditzen! Bai. Ez dizudala aditzen! Mesedez, non duzu kemena? Esan dut baietz! Oh, ona zara! Bikote polita egingo dugu biok. Eta orain esan! Roar! Marrak jantzi! Roar! Marrak jantzi! Aurrera! Mila esker, Cat Noir. Katutxo, bota gaitzazu zeruan gora. Gai ote zara? Saiatuko naiz, kaixo, Cat Noir naiz eta zu zara? Ni, Tigre morea! Tigre morea? Miau, erdi familiakoak gara. Aurrera! Hara, kapitaina! Jaitsi bolumena, gitar gaizki! Eman hori Ladybug! Etorri! Ez hondatu musika! Non da Akuma? Hemen sartzen ikusi dut. Ohol gainean paseatuko zaituztet! Ja ez zaudete topa hamarrean, ez da? Rock and rip, baby! Ez duzue lortu? Ez dut ulertzen. Akuma hemen sartu da, baina diskoa apurtu egin da. Zatiak hausteak ez du balio. Biak elkartu eta berriro hautsi behar dugu. Rock and rip, baby! Aurrera, tigre morea, sar itzazu arrastoan. Ukabila! Aita, ama, barkatu baina! Liskarrik ez, hitz egin! Zure txanda, Katutxo. Kataklismoa! Ez duzu kalte gehiago egingo, Akumatxoa. Askatu gaitzetik! Kito! Agur, tximeletatxoa. Ladybug miragarria! Bete-betean! Anarka, Jaget, nahita ere, ez naiz zuen artekoa konpontzeko gai. Dena dela amuleto hauek itzalopterotik babestuko zaituztete. Ukabilkada ederra, tigre morea. Berriz elkar ikustea espero! Ladybug, zu eta zure lagunak beti harmonia sortzen. Baina egunen batean, norbaitek tonua galdu eta neuk joko ditut kriskitinak. Mila esker nitaz fidatzeagatik. Banekien ozen hitz egingo zenuela. Utzi zure ideiak beti argi. trajerik gabe ere, behar duzunean. Barku kalte, zugatik akumatu gaituzte! Hara bestea, erabat desafinatu duzu! Ixo! Zuek biok eskatu barkamena elkarri eta hitz egin! Liskarrik ez! Baina bera izan da! Berdin da! Joanak joan! Barkatu, Nanarki, oker nengoen. Zu ez pirata zahar, ni. Nire errua izan Juleka, da. zeu nagusi. Nirea. Nirea! Nirea izan dela esan dut! Nirea! Ez, nirea! Nirea! Juleka, ez naiz zure doinura egokitu. Baina aizu, zerbait esan nahi badidazu, adi-adi nago. Maite zaitut, aita. Nire rock and rolla zara. Eta zuk, Marinette, noiz esango diozu Adrieni sentitzen duzuna? Oh, Adrieni? Julekak ozen hitz egitea lortu du, eta zeuk ere egunen batean lortuko duzu. Barkatu zugandik ihesi ibili izana. Aizu, zu ikustea baino mingarriagoa da zu ez ikustea, Marinette. Ah? Lagunak? Lagunak.